Kaixo nei eh, ongitorriak bideo berri honetara. Gaurko bidean kirolaren inguruko baliabideak emango dizkizuet. E, kirola euskaraz ikusteko baliabideak bizitzeko samarron baino ikusteko da gehiago. E, kirolunea. Kirolunea YouTubeko kanal bada e, bereziki, hemen ikusten den bezala, futbola eta eskupilota ez zaitzen duna. Bideo motzak dira e, ba normalean pilota edo futbolari buruzko e, berriak ematen. Edo baita ere partiden analiziak da Kirolari gatiun eh, podcast bat da, eh, orain e, eh, nahi zirratian uste dagola, eta eh, hemen bi formatuan dago YouTubeen, e, eh, baina entzun dezakezu beste plataforma eta maitera. Eh, eta hori, pues, elkarrizketa luzeak dira, emakume kirolariekin, eta um, ba, ikusten duzu berroita zazpi, ordu bat, e, berroita maika, berroita mabi. E, eta hori, e, atentzio hitu emendik, da e, oso anitzak diala. Ez, da, ez daude, ez da, ez da bikirol, ez da, ez da <laughs> absolutamente edo zer. Eta, bueno, pues bere xarma dauka horrek beste kanal bat Arresigorria gorria da. Arrezi gorria e, hemen jartzen du. Osasuna taldeari buruzko asteroko podcasta. E, osasuna taldean zentratzen da. Eta horri buruzko informazioa euskara zenbatea du helburua. E, ez dakitoren, porque egia esan, e, ba denbora, tezetela ikusten, barkatu nazude, e, baino, tuitzen egiten zuten. Ja, suposatzen dut jarraituko utela. Twitchen egiten. Bari nei nahi balin bazue zuzenean ikusi, prinsipioz Twitchen egin Izerdi patxetanen, esaten eh, dute Euskal Kirola bertatik eta bertarako Euskara utxean. Eh, ikusiet, azken aldian, da biltzela egiten nolako elkarrizketa erdi luzea, nolako zerbait, ez? Eta, bueno, ba, beste aukera bada, Eh, kirola euskaraz bizitzeko. Konturatzen bali mazate, atentzioa dituen diten zerbait da, eh, daude gauzak, e, eh, gauza gutxi, talde oso espez talde espezifikoena, eta gauza asko, eh, kirol guztiak abarkatzen esan daiteke. Atentzioa ditzen diten fenomenoa da. Eh, ez egotea, dakit, e, futbola, edo saskibaloia, aguazen sasikibaloia zetzaitea orokorrean, baizik eta edo talde espezifikoak, edo absolutamente kirol guztiak. Dei garria ditzen, e, iruditzen zait. Hau fenomenoa arraroa da, baina noso oso li lura garria, e, sumo, hau, e, egiten da, e, garai batean YouTubeen zeukaten kontua baino itxi egin zieten eta orain e, Twitchen egiten da eta hemen gordetzen dituzte bideak jarriko izuet esteka. Bueno, esteka guztia jarriko izkizuet behian, baina hau espezifikoki e, ez dalako nik erabiltzen duten plataforma batekoa orduan agian ez dezu ezagutzen. E, eta hemen egiten dituzte e, sumo txapelketak e, diala e, bila bete no, egun, e, batiru bat iru bostazpi beheratzi amaika hila e, <laughs> ba, esan ditu ezketu izena, baina erresiagoa da horrela, bat iru, e, bat iru bostazpi amaika. Bat iru bostazpi amaika. E, ba, hila horietan, egiten dituzte txapelketak, e, uste, e, bigarren bigarren amaboztaldian, bale? hilabete bukaera aldera. Esango nuke, eh? Eta egite dituzte orduan egunero eguneroko retransmisioak. Denek ezagutzen dugu, bueno, kirolzale gehienek ezagutzen dugu tropela. Eta askok, seguraski, partartu dugu tropelaren e, txapelketetan. Baina, bazen egiten podcasta e, daukala, agian bai, eh? <laughs> Baina, bueno, e, podcasta dauka. Podcasta dauka, ez da bideoa, baino, bueno, pues, atala asko hauzka, eta, bai, eukizak, ezo, txetik nola guzko, eguruzko, e, gauza bat, euskeraz. Beste aukera bat, e, tandema podcasta da, hemen dauzkazue, egin dituzten hainbat elkarrizketa, E, hau eh ITBen dago, ITBen nahieranen dago. Ba bueno, eh ITB tan de majarrita principes hartuko zaizue eh res. Chirrindulariak. Chirrindulariak kanala ez nuen ezagutzen, ezagutunun komentatu ziatelako eh ari bat egin nun eta komentatu ziaten eta atentzio dituzian eh dauzkatelako lau mila sortzireun arpi dudun eta bi mila eta berroita bat bi, osea, kristun lan pila egin dutela. E, jartzen da euskal txirindu nataria. Eta bueno, e, hemen daude, ba, elkarrizketak eta kronikak e, edo, E, ba hori, txirrindularitzari buruzkoak. Orduan, txirrindularitza zaleak balin dut, bastante ondo torko zaizuela e, kanelau, jarraitza. Kiroleek intzultzenekotan gertatzen dena da, gehienak ez dago la Euskaldu non esku. Eitebek, zeuzer, eman godu tabar baino geiena ez dago gure esku. Orduan, e, iruerreren mai adibidez, e, batzutan jartze dute movistarren, movistarren e, ez dauzkate esatariak beste hizkuntzetan eta eta orduan irratiak hartzituzte da orduan e, iru errege maia jartzute batzutan e, Euskal futbol taldeen partietan eta bestela e, radio Euskadi jartzute e, nik beti jartzet iru errege maia telebistan balin bago telebistan eta ez balin bago telebistan aparaturen batean jartzen eta jazta E, aukera super interesgarri irutzen zait, ba, bezakit, e, kirola euskaraz ikusteko gainera, e, ez dute kirol, ez dia kirol batean bakarkan zentratzen, orduan, zuegon zaitezke futbola ikusten, eta zaude e, informazio jasotzen, zakit, e, pelotarena, e, txirrindularitzarena, edo es, eskualoiarena. Eta super interesgarri irutzen zait, e, hori egita eta pues, niretzako aukera oso oso guaia, e, esateriak nire asko ustean zizkit, eta remarcatuko nuke zerbait, asko ustean e, izan zen, e, ikusi nun, e, Realate atletiken arteko partia bat, e, Euskadi Erratiko komentaristekin, eta zeukaten kriston kamaraderia, eta eskertzen da, olako gauza nik asko eskertzen ditut, porque eski benetan, e, desesperanteak, olako partiak desesperanteak izaten dira, eta nik asko eskertzen dut. E, asko eskertzen dut. E, hori, nik asko gomendatzen dizuet, e, ez balin bago aukerarik euskeraz ikusteko zerbait telebistan, e, iru erregu maia jartza. Eta bueno, bidei batera bazazte, doan alakoa baitere, gomendatzen dizuet oso fuerte. Baina partia guztiak ez dira mobistaren, partia batzuk da zonen dia. Zer gertatzen da, da dauzka esatari batzuk euskaraz. Orduan, hemen jartzen du, pixkazarra dalako berria, atletik errela eta osasunaren kasuan. Orain, e, esan diaten agatikan, sartuko da e, esatari bat gehiago, orduan, e, bizian lehen eta orain hiru izango dira. Orduan, hemen bi aukera haude, da zonen. E, mobistaren bali mazabete ikusten, dau, Movistarren telebistan, daukaukera e, audio aldatzeko, eta bestea da e, aplikazioan edo, edo, edo webean. Hor, egin behar dezuena da, bilatzailean jarri, e, bueno, edo, edo taldearen izena, edo, edo euskara. Ta bioietak bat bilatuta, gartuko zaizue bideo bat jartzen duna e, euskara. Horren man, eta jazta. Baina hori, e, garrantzitsua, bideo ezberdinak dira. Ez da bideo da berdina. E, Euskarazkoa eta gaztelaniazkoa orduan. Gaztelaniazkoa dagoela askoz ikusgarriago, askoz erresiago topatzen dala, gaztelaniazkoa sartzen bazate horrez ditzue Euskarazkoa aukerarik topatuko. Egin behar da bilatu aplikazioan e, Euskarazko e, bideoa. Egoten dala normalen eskutatuago, ezkut, regatik esate izuet, e, gomendatze izuet jartzeko bilatzailean eta listo. Dazonekin zonekin besta bat. Berez, e, emakumezko, Espainiako emakumezko futbol ligan, e, kontratu bat egintzuten dazonekin e, da zonekin, mititzeko. Eta berez, e, nik irakurren unagatik, jarraitzen prozesua, eta irakurren unagatik, e, behartuta zeuden, Euskeraz, o sea, Euskal Taldei, Euskerazko eh, audioa jartzeko. Baina, e, YouTube-en eman zuten. Ba, bueno, jendeak ehatzen zan, porque esaten zuten a ver, es que e, es de ia día a partir de televistan irekian, eta bain de repente, y e, a partir de hoy que es pasatu behar, gara. Orduan, erdibideko prozesu, osea, prozesu baten, erdibideko puntu bezala egin zuten e, YouTube-ez eman. Eta YouTubeen ez dut aurkitu inoiz e, aukera e, euskera zikusteko. Orduan ezakit. Ezakit e, aurte aukera edo ez neongo. Ba, begiratuko eta, bueno, jongo naiz e, aktualizatzen informazioa. Kirolak badu beste gauza bat. Eta norberak egin alizatea e, kontaketa bat. E, ba, kirolarena, bere herriko taldearena, eta bar. Orduan, hemen proposatzen dizuet, hau da, ia pixkat, do it yourself, proposatzen dizuet eh, bideo hau. Eh, bideo honetan, bueno, ikasi nun modu bat, eh, kirole manaldiak egiteko, eta hemen eh, bideo honetan kontatzen dizuet eh, nola egin bideo manaldi bat, zuk. Oso, norberak nola egin. Haukera interesgarri horitzen zait, eta eh, gustatuko litzak, eh, laguntzea bideo honek, em, bakoitzak bere zaletasunetik e, gauzak egiteko. E, daude, gauza pila bat ez daudenak akurrituak euskeraz gaur egun. Eta agian zuzea, ba, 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 lehen ikus egun bezala sumo, ez? Ba, gian zuzea superfana. Eta, pues, nizerakit, kur superfana, zea. Pues, e, modu bat, hori e, egin alizateko bastante gauza guai irutzen zait, eta gustatuko litzak pila bat, horren e, esplosio bat egotea, de repente jendea astea bere gauzak e, kontatzen edo bere hauzoko taldeak zer egin duen edo nik zer dakit. E, ez aukera asko, neri, neri iruditzen zait aukera asko ematen ditun e, gauza badala, eta orduan nahi zuetan gomendatu, ba, espezifikoki iruditzen zait e, bideonen gaiarekin ba, bastante ematen dula aurreko bideoan ez da ikusten nola egin daitezken gauza batzuk eta hemen e, azaltzen da beto. Adibidez, aurreko bideoan gehiago e, markagailua eta aurlako gauzak nola manejatu ikasten da eta hemen ikasi ezakezu adibidez e, ba, esatarien haotxe nola sartu eta guzti hori. Eta pues, nire ustez, azken, o sea, azken, bi sea, azken eh, elkar kombinatzeko dia. Bueno, honek dauzka erabilera autonomo pila bat. Baino, bide honetan espezifikokin nahi eta ipatu hori. Aurreko bidearekin kombinatuta. Eta hori. honek e, laguntzen badu, e, e, kirola zaion jendeak euskarazko gauzak eduki, e, euskarazko referentziak eduki, Baina baitare, kirola gusten zaion jendeari berari gusten zaion taldearen berari gusten zaion edo zeren e, retransmisioak egiten azteko pues asko zo beto. eta hau izan da guztia E, utziko izkizuet behian linkak esan bezala, eta ea animatzen zeaten, ba hori, e, zuen zaletasunak euskaraz bizitzen, edo bueno, e, euskaraz bizitzeko espazioak ezagutzen eta eta animatzen bali mazate e, zuek ere gauzak egitera sarean, basko zabeto